marka ikutzen ditut Saturnoren eraztunak dira Pertsonairik gabe ez dago historiorik. Borrokalari narratibo baten faltan ez dago zer kontatu. Narrazioek eragileak behar dituzte aurrera egiteko. Haien detaileak kontraesan ez bete eta bizitzaz blaitzeko. Txani Rodriguezen azken nobelak irune du mihisea, pintzela eta kolore paleta. Desagertzen ari den errealitate baten azken erromantikoa. Txani, zenbat poz eman dizkizun liburuak? Ba, egia esan bai, asko, eta espero ez nituenak, eta liburu agertu zen ekainean 2020an. Pandemian, konfinamenduaren ostean, oso bolada raro eta triste batean, eta bueno, hasiera hori oso txarra izan zen, eta gero poliki-poliki bere leku hartu zuen, hori garai arraro batean, eta oso pozik nago egia zen. Bueno, sari garrantzitsuak, eta azken albistea pelikula bat ere egingo dutela, zederra izan behar den norberak idatzi duen liburu batetik, hori dana. Ederra bai, ederra eta arraroa. Aber ezakite, irrikitan nago ikustekoz, eta oso gauza arraroa da zuen pertsonaiak ikustea, ez da, pantaila handian, eta ere ez nuen espero liburu honekin pelikula bat egiteaz, eta zuk irakurri duzu, da batik bat emakume bat hizketan eta bakarrizketan, baina baitu, agertu da eta ni pozik eta oso eskarmentua beresgarria izango delakoan nago. Lanbidez, letrekin lotuta, kazetaria, irakasle, kolaboratzaile bebai, Pompas de Papel esate baterako Radio Euskadin entzuten zaitugu. Ze zaila beti egin duzun lan bat beste aldean jartzea edo idazten betirik edo zelan daramazu hau? Bueno, ohituta nago, eta daramatxat, ez dakit, 25 urte ja profesioan kazetaritza kulturalan edo, baina bai, batzutan, Claro, hemen batik bat Euskal Herrian lagun idazleak dauzkat, eta beraiei elkarrizketak egitea, arraroa da. Baina asko gustatzen zailana. Pompasen adibidez, daramatzagu talde berbera, urte asko eta asko, Felix Linares, Kike Martin, Goizalde Landabaso, Bego Yebra, Iñaki Calvo, eta niretzat Pompas da lanbide bat baino, edo kolaborazio bat baino gehiago. Eta lantalde hori apartekoa da. Osea, da, niretzat privilegio bat, liburuei buruz hitz egitea, eta jende horrekin egotea, eta ikastea ere beraiekin. Bueno, guretzat, liburuari buruz hitz egingo dugulako Txanirekin, baina Laudiora etorri gara, guretzat ederra hemen egoti liburua berton kokatute egongo da, geografia berezi bat dauka liburuak. Bai, geografia berezia, da Laudio Artzeniaga, batik bat Laudio eta Artzeniagako mezkla bat. Eta, bai, Laudion agertzen da industrialdea, kale hau ere bai. Egia da, liburua ez da errealista. Da, errealitatea eta da Laudio, baina aldi berean ez da, edo da etorkizuneko Laudio bat, edo horrelako plasmazio arraro bat. Baina bai, eszenatokia hau da, eta ezke da, ezagutzen dudana, ez da? Hau da nire eszenatokia. Niri ez zait interesatzen autofikzioa, ez da autobiografia, baina bai, Ani Ornosek hitz egiten du autobiografiari buruz, eta hori bai interesatzen zaidana. Zeta da, nire bizitza, baina kontatzen dut beste askoi interesatuko zaiela. Osea, da interes unibertsala. Zeta nire bizitza oso aspergarria da, Laudio oso herri normala, nik maite dudana, baina normala da, baina literaturarako balio du dena, uste dut begirada dela gauza, edo klabea. Adiskidetasuna existitzen dela pentsa dezaket, etsaitasunaz inolako zalantzarik ez dudalako. Txani, gertatzen zaizkizun gauzak, baina guztioi interesatzeko moduan kontatuta era universal baten.
hori da, hori saiatu naiz egiten behintzat. Zeta nire bizitza oso arrunta da, egia da, Laudio ere herri arrunta da, baina arrunta izan da potentzia literaria izan dezake. Eta interesgarriak izan aldira kontatzen ditugun gauzak, hemendik gertatzen zaizkigun gauzak. Gero, bueno, gatazka narratibo bat erantzina izan nion, zeta azken fina novela bat da, baina ez zait interesatzen autofikzioa edo autobiografia, interesatzen zait gehiago, orain arte, agian behar egingo dut zeo zer, interesatzen zait gehiago autosoziobiografiarena, Ani Arnauzen termino hori hartuz, zen eta da, nire eskarmentua baina beti kontuan hartu besteentzako dela. Ez da nire burua zuritzeko ezer, baizik eta eskarmentu batzuk konpartitzeko eta erreflexionatzeko kontatzen dituan gauzak. Protagonista Irune izango da, ustez emakume arrunt bat, lanbide arrunt bat duena paper fabrika baten, egunerokotasun arrunt bat daukana, baina sekulako gai potoloak gertatzen zaizkio, gatazka sozial egongo dalako, bakardadea egongo da, maitasuna egongo da. Claro, arruntasunaren txikiaren handitasuna, ez da? Eta arruntasunean, inkluso berezia da, azkenean, ez da, nahiko maniatikoa. Baina, fabrika bat adibidez, ze eszenatokiona den gatazkak erakusteko, eta denetarik dago gatazka lan kontuak, noski, baina ere maitasun kontuak, inbidiak, ez daki, denetarikoa. Eta Laudiotik idazten dut eta pentsatu dut maiz, Euskal Herrian fabrika eta gure zera industriala isla eskasa zuela, salbuespenak, zeta zeo zer badago. Baina agian gutxi, nire ustez. Eta argi ikusi nuen protagonista fabrika batean egingo zuela lana, hori ja hasi bezain pronto novela idazten. Zeta bai gauza arrunta da, baina oso bizirik dagoen gauza bat da ere bai. Eta gero, testu inguru bakoitzak islatzen du sasoia, Iruneren sasoia, oso gaur egungoa dalako, eta lan erreformak eta gaur egungo kontu asko, eta grebak eta egongo direlako, baina bera badator tradizioz bere aitak be fabrikan egiten zuen lan, eta bestelako testu inguru baten egiten zituzten grebak eurek bebai, islatzen du liburuak bebai, sasoian sasoiko momentua. Bai, eta aldaketak, zeta non baite novela zen adio esateko modu bat garai bati. Nire ustez mugimendu sindikala eta langileen arteko solidaritatea aldatu da. Orain indarra gutxiago dauka, nire ustez. Orain dela gutxi hemen Laudion Tubacexeko gatazka handia izan dugu eta atxikimendua izan da ikaragarria, baina agian ere izan da salbuespen bat. Orain arte nire ustez mugimendu hori sindikala eta garai hartako mugimenduak moteldu dira, individualistagoak garelako, eta horrela da. Eta nobelarekin, hori, agur gero artea zer gertatzen den etorkizunean esateko modu bat zen. Ez fabrikan bakarrik, dinot individualistagoak gara etxera begira bebai. Protagonista egongo dalako bere eskulanekin eta bere sofan, apurtxuet bakardade horretan, gurasoak falta, eta gogoratuko du, nola amak balkoitik balkoia hitz egiten zuen, nauzeko guztiekin. Gertatzen ari zaigu bebai, ez da? Komunitate amplio, zentsu handi batean, komunitate kontzeptu aldatu egin da. Ni txikian nintzenean, auzokoak ia familiakoak ziren, eta gurasoek zer egin behar zuten usten gintuzten edo usten gintuzten auzokideen etxetan, eta ezagutzen ginen asko, eta asko. Eta orain heldu da pandemia, edo heldu behar izan du pandemia, auzokideen izena jakiteko. Eta ospatu dugu gainera, ez nekien orzen nire alboan bizi zena, eta orain bai eta behitu zein ondo. Eta hori triste, polita eta tristea aldi berean izan da, ez jakitea, noren alboan bizizaren, ez begiratzea zure aurrean dagoen horri, eta agian bakarri dagoen horri, edo gaixo dagoen horri, hori ere galdu zen. Pandemiarekin errepikatu zen asko beagoak aterako ginatekela, baina nik uste dut berriro
itzuli garela abia puntura. Victor Hugoren Claude Gueux liburuan kontatzen da pertsona baten historia azkenean kondenatua izan dena ogia lapurtzeagatik bere familia elikatzeko. Eta 1834eko liburu honetan, Victor Hugok bereziki bi gauza kritikatzen ditu. Alde batetik badugu kartzela edo kartzeletako sistema edo baldintza txarrak, eta bestalde badugu krima edo delituaren eta zigorraren arteko alde edo disproportzionaltasun handi hori. Historia honetan bi harreman garatzen dira bereziki, alde batetik badugu laguntasun harreman bat edo agian maitasuna izan daitekeena ere, Alban deitzen den pertsonaiarekin. Azkenean Alban izenak ere ebokatzen diguena da alba edo freskotasun hori, eta bera ere azalez txuri-txuria da, beraz txuritasuna ere normalean lotzen da zintzotasunarekin edo puroa den zerbaitekin, beraz izen horrek ere badu nolabait esanai garrantzitsu bat. Beraz badugu laguntasun, maitasun historia hau alde batetik, eta bestetik badugu gorroto harreman bat. Gorroto harreman hori da Claude Gueux pertsonai nagusiaren artean eta zuzendariaren artean. Eta hor gertatzen den, eleberri honetan gertatzen den konfliktoa da azkenean gorroto honen barnean, kartzelako zuzendariak, espetxeko zuzendariak, erabakitzen duela Alban eta Claude separatzea. Eta Alban eramaten du kartzelako beste alde batera. Eta Claude saiatzen da zuzendariarekin hitz egiten, zuzendaria konbentzitzen berriz ere elkarrekin egoteko, ze azkenean ez du azalpenik ematen, separazio horren azalpenik ez dugu. Eta zuzendariak ez duen zuten, tematzen da bere historia horretan, eta ez du ezer jakin nahi. Eta azkenean ez dizuet kontatuko historia nola bukatzen den, baina dramatikoki bukatzen da, eta azkenik honekin bukatzeko ez da antzi behar Victor Hugok ere 1829an uste dut lehia idatzi zuela beste liburu bat, Le Dernier Jour d'un Condamné, eta horre fermuki kondenatzen zuela heriotz zigorra eta Frantzian zen kartzel sistema hori. Irune saiatzen da, protagonista saiatzen da, auzokoari begiratzen eta ikusten arazorik badauka, sartuko dalako arazoan, ikusiko du bai, fabrikan eta langiroan ze arazo egon daiteken sartuko da bai, nahi dut esan oso pertsona bakarrik dagoen emakume batalako, baina sartzen da behintzet, ezta? Berentzatik justiziak direnak, Ausarta da, azken finean. esaten hori da. Baina batzuetan nahi gabe egiten ditu gauzak. Bere auzokiaren gana jotzen du, eta goratzen du ama, eta amak esango lukeela, ez zara hurbildu ere ez ikustera nola dagoen emakume hori. Eta gero bara hurbiltzen da bakarrik, ez duela nahi bakarrik egon horregatik. Osea, medikuaren gana joan behar du hurrengo egunean, beldurra dauka eta beraiekin gelditzen da. Gero gero beste jarrera bat hartzen du. Baina lehenengo pausua akzidentala da. Hori ere askotan gertatzen da bizitzan. Esan dugu, Txani, Irune ausarta dela batzutan nahi gabe, beste batzutan ausardi hori falta zaio bai, ezta? Bere betikoarekin, bere iraganarekin apurtzeko bai, iraganean bizi da, apur bat? Badauka nostalgia hori? Iraganean bizi da eta hori problematikoa da beti. Nostalgia ona da, baina ezin gaitu baldintzatu, ez hainbeste. Etorkizunari begira beharko diogu, nahi ala ez dago besterik. Eta berak ezin du bere dolua gurasoa galdu ditu, eta handago sartuta, zulo beltz batean, ez da esaten, baina depresiotik gertu, ez da, egongo da Irune. Eta nostalgia oso arriskutsua da gainera, pentsatzea beti aurrekoa onena izan dela. Politikoki, sentimentalki, nire ustez hori arriskua dauka horrek eta horretan ibiltzea. Eta ez ditu ondo onartzen aldaketak,
oso urduri jartzen da, aldaketa sakonekin bai, baina ere gauza txikiekin ere bai, bera nahi dudana bere bertan jarraitzea betirako, eta ia komikoa da, nahi gabe ere komikoa da, bere jarrera horrekin. Iluntasun horretan, eta egia da, bera horrelako iluntasun batean bizi dela, niri neuri irakurle moduan ez zait bat ere iluna egin pertsonaia bera, badituelako horrelako detaile batzuk, oso pertsona maitakorra egiten dutenak, baina izan daiteke irakurle batzuntzat iluna, beste batzuntzatez, nolako iritziak jaso dituzu? Gehienentzat nik uste hasieran iluna, edo tristea, edo aber zer gertatzen zaio neska honi. Batek esan zidan txalo bat emateko gogoan neuzkan. Baina gero ja liburu aurrera doa eta beste modu batera ikusten dute Irune. Agian auskorra, indartsu eta auskorra aldi berean, ia gehieno garen bezalakoak. Eta guztiok bizitzan dauzkaguneak oso auskorra gara une horretan, zailtasunak dauzkagunean. Eta gero aldiz indartsuak izan gaitezke, pertsona bera. Eta Iruneri horrelako zeo zer gertatzen zaio. Eta gero ni aurkitu nahi nion beta bat umoreari. Eta komikoa da, hori nahi gabeko komizitatea dauka Irunek, zeta bere ikuspuntua eta nola ikusten dituen bera gauzak, errealitatea da oso muturrekoa. Eta batzutan ez da errealista eta tematzen da gauza importantzia dutenik ez dutenen gauzekin. Eta bueno, horretan ni tematu nintzen, umorea sartzeko pixka bat nobelariz, eta bueno, oso gai gogorrak ukitzen dira, eta behar zuen novela pixka kontrapesoa, ez da? Mujercitas, erderaz irakurri noen, Luis Maria Alkotena. Horra saltzen dalako eskuragarri iruditu zitzaidan neska bat idazlea izatea. Hor ezautu nolako hori. Les Veus del Pamano, Jordi Cabré idazle katalanarena. Oso ondo nahazten dituelako pertsonaia ezberdinen ahotsak, adibidez familia erregimenen, 36ko gerraren inguruan da, orduan erregimenen aldeko familia, eskutaturik da bilenen familien ahotsa, oso ondo nahazten ditu ahotsak, erregistroak, garaiak ere bai, gerraren aurretik, gerran zehar eta gerraren ondoren, orduan horregatik teknikak ikasteko nik uste aproposa dela. Neronek itzulitako Mario Benedettiren udaberri kantoi hautsia, asko gozatu non itzulpen horrekin. Zer moduz zure mamuak? Emaizkiezu proteinak ez daitezela ahuldu. Ez da ona mamurik gabeko bizitza. Presentzia guztiak ezurraragizkoak dituen bizitza. Gai asko, esaten gabiltzena, gai potolo asko bai, bakardade hori, tratu txarrak agertuko dira, gatazka sozialak, gauzazko egongo dira, baina kontrapisu hori, ez da? Iruneren izaerarekin, hala ere berak behar du, momentu baten, txarto sentiaraztiko duen zeo zer hipokondriakoa da. Claro, sufritzen du eta bere gorputzean azaltzen da sufrimendu hori. Eta azkenean bai barrutik eroaten dugu, baina normalean azalarazten da. Eta berak, espresatzen du bere sufrimentua hipokondriaren bitartez. Ni ere oso hipokondriakoa naiz, eta da pena bat horrela izatea. Irune ni baino okerrago dago, nik uste, baina bai oso euskorra gara eta gorputzak nabaritzen du ere geure mina, batzutan hasten gara. Etzaten dugu, urdurik nago edo tristea, baina aurrera egingo du, ez dakiz zer, eta bapatean gorputzak esaten du onaino heldu gara. Eta, Irune dauka auskortasun hori, baina poliki-poliki aurrera doa. Eta gero gai potoloak ukitzen du novela, baina eske, klaro, bizitza arrunta da, baina guztiok bizitza arrun batean ezagutzen ditugu, nork ez du ezagutzen tratu txarrak inguruko kasuren bat, tamalez, zoritzarrez, edo arazoak lan munduan, edo antsietateko kontuak, nork ez du hori... Zientzia horiek, falta direnak, Claro, bakardadea.
azkenean nik uste novela hau bakardadeari buruzko istorio bat da, Nork ez du hori ezagutzen? Bizitza normal batean gauza asko, gauza gehiegi gertatzen dira. Maitasun horrek ere, txani bi alde izan ditzake, zeuk maitatu eta maitatua sentitu. Gure protagonistak maitasun asko sentitu izan duelako, esan dugu. Etxean eta oso maitatua sentitu izan da, eta orain? Orain ez dauka ezer. Azten denean novela oso bakarrik dago, ez du hitz egiten ia inorrekin, lankide batekin, baina oso gutxi. Eta berak aurkitzen du ahots batean, Renfen informazioak ematen diguten pertsone horien artean ahots batean, ez dakit, ies egiteko modu bat, edo... Kontsolamendu bat? Amez egiteko modu bat, eta tematzen da mutil batekin, eta ari da, deika. Asko gustatu zait hori. Bai, ez dauka zentzu handirik, baina hori gertatzen zaio. Obsesio bat da, Badago bai, obsesio horretan, Eta esan dugu, berak bere egunerokotasuna, ez dauka tresnarik egunerokotasun horretatik ateratzeko, eta ez dauka ausardiarik agian, baina amets egiten du. Eta bidaiak badira ieserako eskape bat? Bai. Nik askotan pentsatu dut agian abandora heltzerakoan, eta ikusi ditut agian Bartzelonako trenak, edo Madrilgoak, eta pentsatu dut, joango nintzateke, eta aukera hori, edo aukera horretan pentsatzea bakarrik hori egiten ja hobeto sentitzen naiz. Bai, aukera guztiak aintzat izan behar ditugu, edo sikiera mestu horrekin, eta bestela urdurik jartzen gara batzutan. Eta, bera tramankulu hori aurkitu du. Realitatean kontatu didate zeo zerantzeko gertatu egin dela. Gure lankide ez, baina kasetari bat irratian egiten zuen lana, eta deitzen zuen gauero taxi zerbitzura. Eta gertzen zitzaion beti neska berbera, edo maiz. Eta egun bere emaztea da. Osake, oso raroa da, Iruneri gertatzen zaiona, baina agian ezain beste. Eta agian, argitasun hori, liburuak eskainiko diguna, badaukalako argitasun hori agian hortik etor daiteke? Agian bai, ez dut esango zein den bukaera, baina ni argi neukan bukaera, eta banekien... Asko gustatu zait bukaera, bai. Eskerrik asko. Eta banekien, bukatuko zuela ondo, edo hasi zuela baino beto. Eta konfidantza horrekin hartu nuen bidaia bat, eta iluntasunetik argiara joaten da liburua. Eta hori ni jakinaren gainean nengoen banekien zein izango zen bukaera, eta zeintzuk izango ziren irteerak. Eta hori lagungarria izan da nire prozesuan, idazketa prozesuan. Gure kulturan eta gure mitologian batez ere murgildurik biziren kontalari bat. Haurtzarora eramaten duen gozoki bat. Niretzat izango zen azukre kotoia, edo iparraldean esaten den bezala azukre bizarra. Gure haurtzarora eramaten gaitulako, eta horrela konektatzen dugu gure umetxoarekin, eta bizitza gozatzeko, mundua nitza dela irakusteko, ongi pasatzeko, baiet. Hitzak maite behar dira. Kontalariok dugunak dira hitzak. Orduan hitzak maite behar dira, eta hitzen bitartez transmititzeko doina. Hori da. Sorgina, jakina. Sorginek hitzekin formulak egiten dituzte, gauza gehiago ere, eta hitzekin izugarrizko magia egiten alda. Zuria eta beltza.
niri errondak gustatzen zaizkit. Eta orduan poeta pare bat, hartze, jakina, eta tere idaztortza, Peio Añorga, ipuin literatura, anuntziarana, metodologia, eta, gero nahi duena. Esan dugu, liburuak poz asko ekarri dizkizula besteak beste Euskadi Literatur Saria, itzulpenak, pelikula hori, esan duguna, liburuari buruz egingo dana. Ez dakizulako, idazten zaudenean, konstiente zara, txani idazten zabiltzenien zer egiten zauden, atzera zoaz, konforme geratzen zara, berri idazten duzu, nolakoa da? Olako liburu baten idazketa prozesua? Ni ez naiz ia inoiz konforme geratzen. Eta oso arraroa da, eta adibidez novela hau idazten nuenean, egun batzuetan iruditzen zitzaidan ona zela edo duina, eta beste egun askotan pentsatzen nuen txorakeri bat zela, ez zela ulertuko ezer, pertsonaia ez zela ulertuko. Ni eske beti zalantza asko dauzkat, idazten eta uste dute gauza guztiak egiten. Agian horrek ere indartsua, arraroa da, baina horrek agian indarra ematen dit. Baina bai, beti zalantzekin, beti ez deseroso, baina bai sufrimendu puntu batekin, eta konforme hori inoiz. Liburua kaleratuta, esan dugu bere bidea egin duela, pandemia batetik dator, eta arrakasta batetik bere bidea egiten dabilen liburua da, idazten zabiltz, orain bebai, ez dakit oso altu geratu den langa, liburu hau eta gero, horrek baldintzatzen zaitu, liburua pasatuko balitz, arrakasta barik, edo horren beste oihartzun barik, ezberdin izango litzateke, oraingo lana? Ez dut uste, eta ni hori beti netzat izan da, gozamena eta sufrikario bat aldi berean idaztea. Eta beti zalantzekin eta beti estututa, nonbait. Eta orain bezala, osea berdin jarraitzen dut. Gero Euskadi Saria adibidez eman zidatenean ni barruti bakea sentitu nuen. Netzat errestasuna izan da. Zeta zailena da idaztea, eta idazten jarraitzea, eta inolako oihartzuna lortu barik. Ez da irakurle lortu barik, hori bai dela gogorra. Baina, errekonozimendu pixka bat jasotzea, niretzat estimulantea izan da, eta agian errezagoa izango da, liburu hau idaztea horrela, inolako errekonozimendu jaso bariz eta dramatzaia urte asko idazten, hau ez dakit uste dut dela laugarren novela. Eta beste ipuin liburu batzuk argitaratu ditu, komikiak ere bai. Neramatzan ja urteak idazten eta ondo datorkit pizka edo ondo etorri zait. Arrakasta pizka bat izatea liburu honekin. Historia on bat izatea eta engantzatzea hasieratik. Eduki behar du emozio kutsu hori, orri bat pasa eta ez dakit hurrengo irakurtzeko gogoa edukitzeko. Eraman behar dut beste leku batera, espazioan, ara denboran, historian adibidez. Pertsonaia interesgarriak, hori gustatzen zait, ez dakit, pertsonaien psikologia pixkat aztertza edo bajuan txartzea. Misterio pixkat, ez dut jakin behar hastapenetik nola bukatuko den, eta beraz niretzat liburu hon bat da azken momentu arte bukaira ez delarik ezagutzen edo asmatzen alere. Lehenik pentsatzen alko nuke liburu luze bat, baina igual olerkia. Javier Castilloren berria, La chica de nieve. La sombra del viento, de Carlos Ruiz Txakon, uste du dela. Bidaian gauza desberdinak pizten ditu, bazterrekin harremetan sartzen alda. Beste aurreko hiruak irakurri ditut eta daukat hori pendiente, eta behitu, hurrengo bidaian eskuartean eraman eta horrekin hasiko naiz. Dira bat baino gehiago eta orduan hartzen duzu bat eta jarraitzen duzu besteekin. Hola, divertigarria, Agatha Christieren liburu bat edo hori. Mendian, txoko batean, errekabazterrean edo
badira 1000, baina nire baratzeko lagun mendi parean. Lehen asko irakurtzen nuen trenean, lanera joten nintzenean, eta horrela, eta orain ohean, eta hobean, igual. Bizu aiten artean ez dagitako amak batean, eta hor, bikain. Dilindan hor, bikain. Etxean, nesofan, lasaitasun osoa delarik, kontzentratu izaiteko. Udaran, terraza. Eta hobeto arratsalde partean, txoriak eta entzuten baldin badia, bueno, primeran. Txikitan igual bai, pesadillas eta hoietakoa, baina orain ez. Duela gutxi behiz irakurri nuen, nire alabak utzi zidalako, Baskervilen txakuja hori, Baskervileko txakujaren ipuina, Conan Doylen gandik emana. Sekulan. Eta pelikulik ez, beldurrik ez dut nahi izan, ez liburuekin, ez pelikulekin. Beitu, thrillak bai, eta hori, misteriotsuak eta bai, baina beldurrezkoak ez. Gehiago naiz edo misterioa edo amodioa. Aski gutxi edo aktualitatekoak eta egia ezan beldurrezkoak izan daitezke hauek ere. Onantz etortzen, klaro, guretzat ablujo atalako gatoz, eta novela kokatuta dagoen lekuan, hementxe, Laudion Lizpien gauz, arkupietan, begirago naizelako, pinu asko, eukaliptoren bat edo ikusi dugu bai, esan dugu, ezta? Zelan girotzen duen inguruak novela hau eta gertatzen dena? Bai. Claro, Iruneren paisaia, bera txikia zenean ere aldatu da. Azten doa eta ez du aurkitzen, berak ezagutu zuen paisaia. Eta bai, hemen gure mendiak produktiboak dira erabat, lehen pinuak, orain ere eukaliptoak, eta pena da, eta nik uste dut ere paisaiari estimu handiagoa eduki izan beharko genukela, ez da paisaiarekin, eta oso garrantzitsua da. Eta gero eta gehiago izango da, garrantzitsua nik uste paisaia. Aiaraldean eukalipto gehiegi daude, zabaldu dira, plaga bat dira, eta ezin dugu besterik egin. Eta erakunde publikoak hori nonbait gelditu aldute, baina ere mendi pribatuak nork egiten du nahi duena mendietan, ezta? Eta hori produkzioa, dirua, eta hori da daukaguna garai honetan. Ikusten da lantegietan, modu produktiboetan, mendietan, komunitatean, edo non. Ikusten dira gure lehentasunak zeintzuk diren. Esan edo bota ditzakegu 11.000 diskurtso, baina gero errealitatean ikusten da zertan gabiltzan, benetan. Irune agurtu behar duzu, Irunerekin, kapitulua itxi da. Bueno, esan didazulako, karo, liburuak kaleratzen da, orain pandemian esan dugu, baina aurretik datorren ideia da, eta apurtxuet ustu zaituen pertsonaia bat bai. Agurtuko dugu? Bai. Eskerrona, emango diogu? Bai, eskerrona. Pozik izatea espero dut, eta ni ja beste gauza batzuekin jarriko naiz, edo ja jarri naiz. Hasi nintzen novela hau idazten nik uste dut 2018an, edo 17an, 5 urte dara matzat ja Irunerekin, eta bai, bere bidea egin behar du berak eta nik neurea. Osabaren irudia erabat aztoratua ikusten duen iloba. Eleberri honek, istorio kitzikagarri eta liluragarria matematikaren historiaren eta zenbakien teoriaren markoan kokatzen du. Amatasunaren gaia, esperientzia pertsonaletik jorratu eta kolore eta forma askotakoa dela erakutsarazi nahi duen saiakera. Horrela deskribatu daiteke Maite López Laserasen azken lana. 100 urteko denbora tartean jazo eta altxu ondon girotutako ipuin bilduma batekin estrainatu da Izaskun Etxeberria literaturan. Protagonismorik gabeko pertsonen istorioak plazaratzearren. Irune, Los últimos románticos novelaren protagonista oso kezkatuta dago bere eskualdean eukalipto gehiegi daudelako. Eta egia esan, Aiaraldean eukalipto gehiegi landatu dira. Baina, Iruneren begirada horrek azpimarratu nahi zuena, edo behintzat hori zen ere nahia, hause da. Hurrengo ideia hau, paisaia politikoa dela,
paisaia aurrekontuekin eraldatzen dela, eta pasaia gero eta garrantzi handiagoa izan beharko lukeela, etorkizunari begira, ingurumenari begira. Erronka handiak dauzkagulako hemendik aurrera.